Eta amaitzeko, benetako historia entzungo dugu. Une hartan beldurra sentitu nuen. Eta aurreko egunean entzundako alemanaren istorioaz gogoratu nintzen. Inguruko herri baterantz autobusez zioala, gazte jator batzuek mango zukua eskaini zioten. Berak onartu, zukua edan, eta lo seko geratu zen berehala. Handik ordu batzuetara esnatu zen, bide bazterrean. Sakelak utxik. Eskerrik asko, esanion oparia ekarri zidan morroiari, eta itxi egin nuen atea. Gaietak itxura arrunta zeukan, baina jan beharrean bota egin nuen. Gero motxila oheari lotu eta lo egiten saiatu nintzen. Gau hartan askotan esnatu ninduten ate joka. Baina ez nuen kasurik egin. Eta ordu amaiezinak erdilo pasatu ondoren, egun sentiarekin batera motxila prestatu eta alde egin nuen toki hartatik. Agian gau hartako beldurra arrazoi gabea izan zen. Agian fantasma gehiegi neukan buruan, entzundako istorio beldurgarriengatik. Dena dela, ostatu hartatik urrundu nintzenean, sekulako lasaitu hartu nuen. इश्क भी तू